Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu funtzio arrazionalen integrazioa izendatzailean erro erreal sinpleak eta anitzak ditugunean. Baldin badaukagu horrelako integral bat, isa berbi gehi hiru zati isa berriru ken hiru isa gehi bi diferentzial isa, adibidez, izendatzailea egingo duguna izango da Ruffiniren bitartez faktorizatu. Faktorizatzen badugu isa berriru ken hiru isa gehi bi Ruffiniren bitartez, bai, koefizientea jarrita bat, 0, minus hiru eta bi, ateratzen zaigu Ruffini aplikatuz erroak direla bat eta minus bi. Ezkerraldean ikusten den bezala Ruffiniren prozesu horretan. Beraz, faktorizazioa izango dugu isa ken bat berbi bider isa gehi bi. Gogoratu erroak kontrako zeinuz jarri bar ditugula. Beraz daukagu isa ken bat berbi bider isa gehi bi izendatzailean. Beraz, jarri bar ditugu orain integral desberdinetan. Erro erreal sinplea jarriko dugu bakarrik erro erreal simple hori duen polinomioa, isa gehi bi, eta goian a ez ezaguna, diferentzial isa. Gehi, eta hemen nola daukagu berbi, jarriko dugu isa ken bat polinomioa berbira arte. Hau da, jarriko dugu integral batean behian isa ken bat, eta bigarrengoan isa ken bat berbi. Eta dagokion integralan jarriko dugu, adibidez b hemen, eta beste integralean c. Beraz, orain egin behar duguna da, aurkitu behar dugu zeintzu diren a, b eta c parametroak. Beraz, jarriko dugu, isa berbi gehi hiru berdin, orain egiten dugu isa ken bat berbi bider isa gehi bi zati isa gehi bi, izango da isa ken bat berbi bider a bider isa ken bat berbi. Isa ken bat berbi bider isa gehi bi zati isa ken bat, kentzen diogu isa ken bat daukagu orduan isa ken bat bider isa gehi bi. Bider b bider isa ken bat bider isa gehi bi. Isa ken bat berbi bider isa gehi bi zati isa ken bat berbi izango da isa gehi bi. Bider c izango dugu c bider isa gehi bi. Beraz, orain saiatu behar gara polinomioa ezeztatzen. Nola ezeztatuko dugu polinomio bat? Hemen isan jarri bat balioa. Orduan, isa bat denean ordezkatuko dugu bat balioa. Bat ken bat da 0, beraz, 0 berbi bider a juten da a. Egiten badugu, hemen bat ken bat, baita ere da 0, beraz, 0 bider zerbait da 0. B ere ezeztatu egiten da. Eta ordezkatzen badugu hemen bat balioa, orduan bat gehi bi da hiru, geratzen zaigu hiru c. Hiru c berdin zer? Bat ordezkatuz, bat berbi bat, gehi hiru lau. Lau berdin hiru c. Beraz, c izango da lau zati hiru. Nola ezeztatzen da beste polinomio bat? Izan jarri minus bi balioa. Beraz, ordezkatuko dugu minus bi ken bada minus hiru berbi bederatzi. Bederatzi a. Hemen jartzen badugu minus bi da 0, orduan 0 bider zerbait 0, b ezeztatu egiten da, eta jartzen badugu hemen minus bi gehi bi da 0, bider c da 0. Beraz, geratzen zaigu bakarrik bederatzi a alde batean, eta hemen isan ordezkatuz minus bi berbi da lau, gehi hiru zazpi. Beraz, a da zazpi zati bederatzi. Eta gero, emango diogu isari beste balio bat. Falta zaigulako b parametroa aurkitzea. Beraz, adibidez jartzen badugu isa berdin bi, egingo dugu hemen, bi ken bat da bat berbi da bat, beraz daukagu a. Bi hemen jarrita, bi ken bat da bat, eta bi gehi bi da lau. Lau bider bat
lau. Beraz daukagu lau B. Eta hemen ordezkatzen badegu bi balioa, bi gehi bi da lau, bider C, lau C. Eta bestaldean, bi ordezkatuz, bi berbi da lau, gehi iru, zazpi. Beraz, daukagu zazpi berdin, A, gehi lau B, gehi lau C. Beraz, orain bakarrik ordezkatzen dugu haren ordez zazpi bederatziren, zeren ordez laueren, bider lau da amasei eren, eta gero daukagu lau B. Eta berdin zazpi. Beraz, pasatzen ditugu zenbakiak bestaldera, zazpi ken zazpi bederatziren ken amasei iruren, berdin lau B. MKT da bederatzi, bederatzi zati bat bederatzi bider zazpi hirurogeita hiru, bederatzi zati bederatzi bat bider zazpi zazpi, bederatzi zati hiru da hiru, bider amasei berrogeita zortzi. Berdin lau B. Beraz, hirurogeita hiru ken zazpi da berrogeita amasei, ken berrogeita zortzi da zortzi. Daukagu zortzi bederatziren da lau B. Lau bestaldera zatituz, orduan daukagu, simplifikatuz, bi bedela bi bederatziren. Beraz, bakarrik jarriko ditugu orain. Jarriko ditugu, atera ditugun, letren balioak hementxe, A beneta zen, eta ja integral berealakoak kalkulatuko ditugu. Haren ordez jarriko dugu zazpi bederatziren, atera dugu integraletik konstantea delako, diferentzial isa zati isa gehi bi, gehi B dela bi bederatziren, integraletik atera, diferentzial isa zati isaken bat. Eta bukatzeko C da lau eren, ateratzen dugu, konstantea delako lau eren hori, eta daukagu D isa zati isaken bat berbi. Beraz, berehalako integrala da ja, eta daukagu zazpi beratziren, honen integrala da logaritmo nepertarra isa gehi bi bederatziren, honen integrala da logaritmo nepertarra isa ken bat, gero daukagu plus lau eren, eta D isa zati isaken bat berbiren integrala da, gogoratu, da U ber minus biren integrala, beraz, da U ber minus bi gehi bat, beraz U ber minus bat, beraka jarrita daukagu isaken bat, eta zati minus bi gehi bat, zati minus bi, izango litzateke, bai gehi bat, orduan minus bat, beraz plus hau bihurtzen da minus. Eta bukatzeko plus konstantea. Bale? Hau da, funtzio arrazionalen integrazioa izendatzailean erro erreal simpleak eta anitzak ditugunean, horri buruz jakin behar dezutena.